Ongi etorri Talaia Hondarriko eskolara. Gure eskolak 3 eraikin ditu, satarka. Bertan gure txikiak 2 eta 3 urtekoak aritzen dira. Biterin berriz, haur hezkuntzako 4 eta 5 urteko ikasleak. Eta lehen hezkuntzako 1. eta 2. mailako ikasleak. Azkenik, bordarin, 3. mailatik 6. mailara arteko ikasleak aritzen gara. Eta nolako eskola da gurea? Herrikoa, gertokoa eta parte hartzailea. Eskola inklusiboa, aniztasuna eta elkarbizitza oinarri duena. Gure hizkuntza eta kultura oinarri hartuta eleaniztasuna helburu duena. Formazio integrala eta oinarrizko konpetentzietan oinarritua. Baliabide teknologiko eta pedagogiko berriak erabiltzen dituena. Gure erronka nagusia pertsona ekintzaile autonomoak eta sortzaileak trebatzea eta garatzea da. Ikusi nahi duzuen nola lan egiten dugun? Txikitatik haurrak esperimentatzen hasten dira. Bizipenetan, manipulazioan eta esperientzietan oinarritzen gara. Haurraren interesak, gaitasunak eta beharrak kontuan hartzen ditugu. Haurraren segurtasun afektibo emozionalari lehentasuna ematen diogu. Mugimendu autonomoan oinarrituz haurrak erabakitzen ikasten du. Eta garbi dugu ikasi eginez ikasten dela. Elkarri lagunduz, elkarrekin ikasiz eta elkarrekin kooperatuz gizarteko partaide izateko estrategiak ikasten ditugu. Ilusioz eta gogotsu lan egiten duen talde profesional batez osatua. Talaia guztion eskola, zatoz gu ezagutzera!